Paper ertzekin atz mamiak zauritzeko arriskua hartu eta nire aurrean paseatzeko estilo hori Allende. Apalategietan zutik dauden liburuen gainean, eskuak eta atzpuntak darabiltzazu, liburutik liburura. Hauts geruza fin bat daukate, baina hauts garbia da. Elur egin berriaren antzekoa, esan didazu. Arrainontziak bezalako begiekin begiratu dizut nik. Begiak bi marra horizontal bihurtuta itzuli didazu begirada zuk. Krudel. Maria Elena Vieira da Silva. Lisboan 1902an sortutako margolaria, bizitza Frantzian emana, Bigarren Mundu Gerran Parisera erbesteratua. Lerro vertikal eta horizontalak aurkituko ditu bere kuadroetan etengabe ikusleak. Arkitektura eskemetatik sortutako forma lineal abstraktuak non nahi. Irudimenaren aginduetara dauden hiri paisaiak bata bestearen atzean. 1949koa da bere bibliotek kuadroa. Tonu okre eta gorri ilunduna, elkar gurutzatutako lerroek, liburuak, lurreko baldosak, eskailera mailak irudikatu ditzakete. Sensazio ezegonkorra dakar margolanaren ikusmirak batez ere erdi-erdian, eten diagonal bat dagoelako, kuadroa hausten duena. Eta ondorioz, kuadroa ikusten ari dena ere, hausten duena. Allende, etxeko liburu apalategien aurrean dago eta bibliotek kuadroa du begi aurrean, paperean inprimatua. Marra horizontal itxurako begiak apur bat zabaldu eta esan dit, ados dagoela, baina ez guztiz. Ies puntu galanta du kuadroak, goiko aldean, erdi inguruan. Nola bait antzoki baten aurrean bageunde bezala da, diost, Allendek, edo leio erraldoi baten aurrean. Perspektiba lantzea, bere garai piktorikoan, modaz pasea egonagatik, horixe egiten zuen Maria Elena Vieira da Silvak, perspektiba landu. Eta zer hobe, dio Allendek, ies puntu bat baino, norbera baretzeko. Ados, Allende. Hitz egin dezagun, liburutegiez. Thoughts are getting hotter than the steam from my bathtub. It's keeping me clean. What an ugly thing to say and do. Tell them I miss you, except now that it's true. See, I like liberty bread.
inside shallow in me. Fulfilling a dream to be a top goal scorer. Thought about the time he called me up to ask if I loved him, so I just hung up. To give, wanted to give it to me. And oh, now your mother's grief, you still have a boy, blue-eyed baby. Do, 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 do. Google irudiak Maria Elena Vieira da Silva Bibliotek. Allenderen disimuluan ari naiz bungiko harrerari begira, ies puntua, hain ies puntu den egiaztatu nahian. Berak ez dit kasurik egiten bizkarra eman eta apalategietako liburutegiei begira dabil. Urgulu zauritu duen narrastia ni, nahiago dut hitz beste egin berari arrazoia eman baino. Eta esan diot, Berlin gaineko zerua, Allende. Wim Wendersen filmeko pasarte esanguratsu bat Berlingo estatuko liburutegian gertatzen da. Gogoan izango duzu, Allende. Bi aingeru zeruko mundutarren artean dabiltza. Berlindarren pentsamenduak entzuteko gaitasuna dute eta hoietako asko dira ilunak. Ezin dute jendea sosegatu eta horrek larritzen ditu. Gugan ohiko jotzen dugunarekin harritzeko gaitasuna dute oraindik. Eta zaila da karga hori eramatea. Liburutegi zurian, liburuek baino, eraikinaren horma, eskailera, apal ezin zuzenagoek deitzen dute arreta. Aingeru bikotea irakurleen artean dabil, bakoitzaren mundu partikularraren lagin entzumenezkoak dastatzen. Aranon eskaileretan gora, agure bat datorren. Nor izango agure hori? Munduaren narratzailea. Eta baita, filmeko narratzailea ere ezinbestean. Homerok narratzaileak irakurleak ikusten ditu liburutegian, bakoitza bere liburuan sartuta. Ez diote elkarri kasurik egiten. Ez dakiten nor duten ondoan. Bere kontalari garaiaz, narratzaile oso zenekoaz gogoratzen da, eta botere ura galdu duela daki. Ahozkotasuna galbidean dago. Narratzaileari inork ez dio entzuten.
aingeruek ezpada. Homerok poema eder baten bidez adierazten du hori dena. Hitz egidazu kontalariaren musa, gauzen jatorri infantil eta antzinakoaz, munduaren amaieran galdu denaz. Eta egizu beraren bidez, edozein baretu dadin. Denborarekin nire entzuleak irakurle egin dira, eta etzaizkit inguruan esertzen, bakarrik daude. Eta ez dakite ezer ondoko lagunari buruz. Ahots hautsiko agure bat naiz, baina lekurik sakonenetik historia berriz agertzen da eta nire aho erdi irekiak nekez errepikatzen du ahots ari batekin liturgia bat inork bertaratzerik eskatzen ez duena eta hitzen eta esaldien esanahiaz ere ari da behin eta berriz. Homerok dio mundua ondoratzen ari dela, baina berak mundua kontatzen jarraituko duela. Amore ematen badu, gizateriak bere narratzailea galduko du. Orain bai, Allende begira daukat eta keinu ulerkor bat egin du. Esaten dit berari ere egonezina sortu izan diola Berlingo bibliotekako eszenak. Isiltasun orokorra, norbanakoen arteko distantzia ea zementuzkoa, ukigarria. Espazio hutsak betetzeko ezina. Baina ez duela zertan horrela izan. Hau da, liburutegi bat izan daitekeela bestelako leku bat, enkontrurako espazio bat, elkarrekin egoteko gune bat, hala dio Allendek, eta bai baitaki azti ibiltzen alakoetan, egon daitekeen adibiderik onena ekarri dit. Umberto Ecoren etxekoa. Munduko liburutegia izeneko dokumentalean ikusi genuen. Hasierako planoetan idazlea ikus dezakegu etxean oinez milaka eta milaka liburu jasotzen dituzten apalategien artean.
etxean baitu liburutegia. Laberinto bat da. Ezker eskuin, sabairaino doaz liburuak, bata bestearen gainean pilatuta. Urte batzuk lehenago 30.000 liburu kontatu zituela dio Umberto Ecok dokumentalean. Eta dokumentala grabatzerako orduan, kontua galduta zuela. Okultismoari, alkimiari, maitasunari, hieroglifikoei, animalien arimari edo auskalo zeri buruzko liburuak pilatzen ditu Ecok, han eta hemen. Eta zera gaineratzen du, harro dagoela, liburutegian dituen liburu guztiak irakurri ez izanaz. Beraz, irakurtzen ari garen heinean, gero eta ez jakinago izatearen lilurak jaten zuen Umberto Eco. Diogenesen bidetik joan eta pilaketa hutsean geratu beharrean, mundua gero eta gutxiago ezagutzeko tresna bat da liburutegia. Antibiblioteka bat, beraz. Batzutan, neguan, ez dut horrena aldatzen. Batzutan, neguan, eniz etxerat itzultzen. Usaiak dira, mamuak dira, leku guztietan agertzen. Usaiak dira, jendeak dira, tabean iz pasaditen. Zendako ditugu hain ezagunak, haiek ez bagituzte ezautzen. Batzutan, neguan, enizoetik altxatzen. Batzutan, inguruan, eniz gehiago galtzen. Usaiak dira, kanpoan dira, usaiak dira, ateari jotzen. Usaiak dira, bata besten ondoan eta elkarri azkarki lotzen. Usaiak dira, mamuak dira, leku guztietan agertzen. Usaiak dira, jendeak dira, tabean iz pasaditen. Usaiak dira, kanpoan dira, usaiak dira, ateari jotzen. Usaiak dira, bata besten ondoan eta elkarri azkarki lotzen. Hain ezagunak, baina haiek ez dituzte ezagutzen. Apalategi ibili da Allende, Umberto Ecori buruzko hizketan, eta Xak taldearen aireak entzun bitartean. Paper ertz zorrotzekin zauritu gabe oraindik, trebetasun harrigarriz pasatzen ditu atzmamiak horrien gainetik. Hauts geruza, elur oiala. Antibiblioteka entzun eta bizkor datorkit Borges burura noski. Babelgo liburutegia ipuinak lehenengo aldiz irakurri nuenean sortu zidan zorabioa
Ondo gogoan dut oraindik. Nola irudikatu zuen liburu posible guztiak, hau da, letren kombinazio posible guztiak jasotzen dituen liburutegi bat. Mendebaldeko alfabetoko 22 karaktere, puntua, koma eta utxunea aliritzira kombinatzen dituen liburu posible guztiak jasotzen dituen liburutegi bat. Nire burua ikusten nuen ipuina irakurri eta gero liburutegi horretan, liburu zehatz baten bila. Nolabait, ulertzeko moduko liburu baten bila. Enuen asko irauten utxunearen aurrean egotearen antzeko zerbait, sartzen zitzaidan barrura, gora galearekin batera. Badatorra jende, bizkarreko bat eman dit. Ezin dut sinetxi ez dakizunik. Dio, zer, galdetu diot errezeloz. Liburutegi hori, badago, sarean. Tekleatu 3 bikoitz, libraryofbabel.info helbidea. Sartu, bilatu zerbait, eman begiratu bat. Gonbitoari ezin eutxiz korrika komunera noan bitartean, atzetik dut, Allende, Wilkoren Wishful Thinking nien lehenengo lerroa kantatzen. Bete ezazu zure burua jakin dezakeen guztiarekin. Ez ahaztu zure gorputzak dena askatuko duela. Bete ezazu zure burua jakin dezakeen guztiarekin. Zer ginateke ilusiorik gabe. Plastic mounds, the inside or outside, no one has found how to unring the bell. It's just as well. The turntable sizzles, casting the spells, the pressure devices, hell in a nutshell. Is any song worth singing? Doesn't help. Fill up your mind with all it can know. Don't forget that your body will let it all go. Fill up your mind with all it can know. Cause what would love be without wishful thinking?
as far as they will go, and take off your dress. An embarrassing poem was written when I was alone in love with you. I shook down those lines to shine up the streets. I got up off my hands and knees to thank my lucky stars that you're not me. What would we be without wishful thinking? What would we be without wishful thinking? What would we be without wishful thinking? Eroriz doa arratsa. Liburu apalategiaren ondoan dagoen leihotik ikusten dut. Sargori egiten du kanpoan, eta botalarriaren eraginez etorri zaidan izerdi oldea, giro beroari ere egotzi diot, nire burua lasaitzeko. Kezkaz dut begira jende, baina berdi zait. Aldudan eta tonurik gozonean esan diot, irmotasunik galdu gabe. Ez dizut errukirik eskatuko, eta ezer gertatu izan ez baliz bezala jokatzea eskertuko dizut. Barkamen, eskaeraren atalasea izan ziteken buru mugimendu bat egin du jendek. Esan diot, komunera korrika joan aurretik, Alison Bechdelen Fan Home liburuko liburutegiaz gogoratu naiz. Fan Home, Alison Bechdelek aitaren suizidioa abiapuntutzat hartuta idatzitako komikia. Danele Sarriugartek itzulia. Alison Bechdelen etxeko liburutegia altzari zahar batean zegoen, aitaren altzari apainekiko zaletasunaren erakusgarri. Bere lekua du liburutegian istorioan. Hainbat baitira bertatik ateratako liburuek abiatzen dituzten ari matazak. Simbolo bat da. Ez du alferrik, Alisonen amak, aitaren hileta egin bezain pronto, liburutegia usteko lana hartzen. Ale gehienak eman edo salduko ditu, urteak aurrera joan ala. Gatsby handia novelako pasarte labur bat ere badakar Alison Bechdelek liburutegia zari dela. Liburuko estena batean, etxean festa batean daudela, gonbidatu bat, erabat mozkor dagoela, liluratuta geratzen da, ohartzen denean Gatsbyren liburutegiko aleak ez direla kartoizkoak. Nik aienteri esan diot, bereziki erakartzen nautela liburutegi faltsuek. Azala bakarrik. Atz mamiekin ukitu eta zauritzeko arriskurik ez. Hautsa bakarrik. Ordenagailura joan naiz. Wilcoren beste kanta bat jarri dut, barruan segunduz segundu ernetzen ari zaidan amorru oldeari ondoen egokitzen zaiona. When I sat down on the bed next to you, you started to cry. I said, maybe if I leave, you'll want me to come back home.
Maybe all you mean is leave me alone. At least that's what you said. You're irresistible when you get mad. Isn't it sad? I'm immune. I thought it was cute for you to kiss my purple black eye, and even though I caught it from you, I still think we're serious. At least that's what you said. Niri bizkarra emanda, apalategien ondoko leiotik kanpora begira dagoela hasi zaitizketan Allende. Esan dit, bale, ondo dago elkarrizketa hau, eta segi dezakegu nahi duzunera arte, Borges, Blechdel, Humberto Eco, Vieira da Silva, Wenders, liburutegi ederrak denek ekarri dizkigutenak. Baina iruditzen zait fetitxismoan erortzen ari garela, beti bezala.
Liburutegiak eta ondorioz liburuak jakintza aldare modura ikusteak, gurtzarako objektutzat hartzeak eragiten dit azkura bastante. Eta horregatik hartzen dut placer benetakoa, Pepe Carballok, etxeko liburutegitik irizpide zorrotzez hautatutako liburuak hartu, ondo neurtutako mugimenduz hautsi, eta sua egiteko erabiltzen dituenean. Vázquez Montalbanen nobeletako highlightsak dira niretzat. Saiatu naiz berak niri bezala begiak marra horizontal bihurtu eta zorrotz begiratzen, eta ez dut lortu, noski. Bizitzan gehien erasan nauen estenetako bat kontatu diot. Unibertsitatean manifestazio bat. Kalean hasi genuenak, fakultate barruan jarraitu zuen. Liburutegira sartu ginen. Manifestarioetako batzuk, apaletatik liburuak, lurrera botatzen hasi ziren. Protesta modu zera oso intelektuala. Iruditu zitzaidan. Allendek bai. Bi marra horizontalekin begiratu dit. Ane Zuazu Bizkar, lagundu, mesedez, auzi hau ebazten. Uste dut marraren bi lekuetan harrapatu nazakeela egoerak. Liburutegian, pentsatuz, no me jodas, horrela ez. Edo protestan, pentsatuz, horrela ez, no me jodas. Gauza batzuetan oso argi izaten dut zer dagoen ondo eta zer dagoen gaizki. Eta liburuak botatzearena ez dago ondo. Ale, tranquil geratu naiz. Barruan, halako larridura sortzen didate pelikuletan, albistegietan, historia liburuetan, liburuak erretzen edo suntsitzen dituzten eszenek. Disgustoaren neurria txikiagoa da norbaiti liburu bat utzi eta itzultzen ez didatenean. Baina belarri atzean txoko bat dut libururik itzuli ez didatenen zerrenda gordetzeko. Batzuk gorroto ditut, bestela ere. Beste batzuei barkatu egin diet, eta oparitutzat eman ditut liburuok. Baina oro har, pentsatzen dut, horrela ez, no me jodas. Lehen hezkuntzako 5. mailan uste dut, inkesta bat pasatziguten. Zenbat liburu dauzkazu etxean? Pila bat. Ama aita, zenbat liburu dauzkagu etxean? Buf, ez dakit, zer jartzen du hor. 50 baino gutxiago, 50 eta 200 artean, 200 eta 500 artean, 500 baino gehiago. Hane, ez dituzu dena kontatuko, ez? Ez, jarri 500 baino gehiago. Liburu asko geneuzkan etxean. Horretaz, kontziente izan nintzen lehen aldiz bizitzan. Ikasleen familian maila sozioekonomiko kulturala neurtzeko ikerketa bat zen, baina horretaz gerora izan nintzen kontziente. Korrelazioa ez da kontzeptu oso lagunkoia LH5-eko haur batentzat. Orain ere, liburu asko dauzkat etxean, ez horren beste. Baina jendea harritzeko beldurtzeko beste bai. Goizeko 4etan etxera iritsi eta joder zenbat liburu, txupito. Horiek denak dauzkazu irakurrita? Txupito. Gauza batzuetan oso argi izaten dut zer dagoen ondo eta zer dagoen gaizki. Saiatzen naiz, mesanotxean libururik ez izaten. Ondo dago, Baina gorroto dut, oheratu zaitez liburu on batekin, edo behintzat liburu on bat irakurri duen norbaitekin, esaldia. Esaldia berez ondo, baina askotan irakurritako liburuak bezain maiztuta dagoela iruditzen zait. Enaiz fidatzen mesanotxetan jendeak dituen liburu ez. Instagrameko argazkiak iruditzen zaizkit. Hau da nitaz jakin behar duzuna, begira, bai, irakurtzen ditut emakumeek idatzitako liburuak, begira, bai, irakurtzen ditut klasikoak, bai, poesia irakurtzen dut. Orain liburu elektronikoak irakurtzen ditut batez ere, mesanotxean dago e-booka. E-book bat leiotik botatzea edo erretzea ez da hain epikoa. Liburu gehiago dituzun arren bertan, idazle gehiago gorde dituzun arren bertan. Liburu elektronikoek ez dute liburu usainik, ez dute pixurik, ez dute balio inoren aurrean esan gabe esateko hau irakurtzen nabil. Arkatzez ere ezin dira azpimarratu. Pentsa, liburutegian mailegatu ditzakezu kopia elektronikoak. Friendly Reminder Euskal Autonomia Erkidegoan e-liburutegia deitzen den plataforma dago horretarako.
Baina ezin dituzu ahaztu, ezin dituzu berandu itzuli, ezin duzu liburuzainaren muturrik ikusi hori egitean. Desagertu egiten dira, denbora agortutakoan. Igual tristeagoa da hori, liburuak erretzea baino, ez? Ni ari naiz orain liburuen gainetik atzamarra pasatzen. Apalategia luzea da, eta oztopo jauzien moduko bat da liburuen gainaldeko profila. Parkur literario bat, atz mami guriarentzat. Elur egin berria, hautsa. Izenik esango ez dudan liburura iritsi naizenean sentitu dut, zorrotz, horri ertza azal barrenera sartzen. Zirkulu gorri bat geratu zaio horri artean. Min gozoa da. Zorion laino batean sartu nahu. Allende urrundik dut begira. Egongelako lekurik ilunenean dago kukututa. Apenas ikusten diodan aurpegikera. Uda ona izan denok. Udazkeneko osto usainarekin itzuliko gara. Urtu beharrean erran edo nor bere larruan gozo nahiago kontzientzia aldiro alatuz baino Zunean sendo nontan lekurik ez du mintzaira erakusten erlojua beraino zerrenda muñotan historia oraina irensten du Zaira zaren otxan